Alonso Otegiko alkate ohiak eta gainerako auzipetuek ustelkeria delituak onartu eta lapurtutakoa itzuliko dute. Akordioa egin dute fiskaltzarekin eta akusazioarekin eta ez dira kartzelara joan beharko. Alonso Otegiko eaiotako alkate izandako Jose Luis Erezuma garai hartan udalarentzat lan egiten zuen arkitekto eta Laneder Construcciones enpresako bi arduradun zeuden auzipeturik, baina ustelkeriagatik leporatutako delituak onartu dituzte, 10 urteko inhabilitazioa eta guztien artean 680.000 euro ordaintzea onartu dute. Aurrekaririk ez dutenez, espetxean sartzea saihestuko dute. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta mendik eta ordu bitardiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilak 18 ditu gaur, asteartea da, eta gaurkoan ere, koronavirusa hizpide izan ere, azken datuek erakusten dutenez, adinekoen kutsatzen igoera handiak hildakoen kopurua ere handitu egin du. 78 hildako egon ziren aurreko astean COVID-aren ondorioz, Osakidetzak emandako datuen arabera, eta Nafarroan 8 pertsona hil ziren joan den igandean arrazoi beragatik. Zifra errekorrak dira, olatu honetan eta Euskal Autonomia Erkidegoan iazko otsailletik izandako heriotza kopururik altuena da. Gotzone Sagardui osasun sailburuaren hitzetan hala ere joera aldaketa bat antzematen hasi da eta adierazi du dena den zuhurtzia eskatzen jarraitu behar dela. Eta koronavirusaren bilakaeraren xehetasun gehiagoren bila Gasteizera joko dugu, bertan baitugu Esti Lanao lankidea. Eguerdion, koronavirusaren egoerari buruzko datu eguneratuek diote, positibo kopurua oraindik altua izaten jarraitzen duela, naiz eta Osakidetzak test gutxiago egiten ari den. Bai, hala da, Osakidetza froga gutxiago egiten ari da protokoloen azken aldaketaren ondorioz eta zenbatutako kutsatutakoak hortaz jaitsi dira. Hala ere, positiboen portzentajea 38%koa da oraindik eta da gauzak horrela osasun sailetik heldutako datuen arabera azken astean urtarrietik 10-etik 16 doana guztira 59.554 positibo berri zenbatu dituzte. Ospitalen egoera larria da oraindik, izan ere plantan 780 ospitaleratu daude eta zainketa intentsiboko unitatean 153. Azken 14 egunetan guztira Euskal Autonomia Erkidegoan 157.125 positibo berri antzeman dituzte guztira, pandemia osoan positibo gehien izan dituen 2 asteak. Osakidetzak protokoloetan egindako azken aldaketaren ondorioz egindako test kopurua zeharo jaitsi da. Aurreko astelenean 29.158 test egin ziren, igandean berriz 10.000 baino gutxiago. Horrek kutsatutakoen kopurua jaistea eragin du. Gainera, adinari lotutako aldaketak daude. Abenduaren 23an kasu positibo gehiena 29 adintartean antzematen zen. Gaur ordea 40-49 urte dituztenen artean. Eta bestalde, Gasteizen bertan Esti makrotxalden gaia pilpilean jarraitzen duen honetan, atzokoan Carlos Iturgaiz, Euskadiko Alderdi Popularreko buruak, agerraldia egin zuen Kuartangon. Hala da bai, Pablo Casadoren eredua jarraituz Kuartangoko Artatxea abeltzaintza eta nekazaritza kooperatiban izan ziren atzo San Anton egunean Iturgaiz eta Alderdi Popularreko bestelako kideak. Adierazi zutenaren arabera, Garzón ministroak esandakoak mehatxua dira abeltzaintzarentzat eta bere dimisioa eskatu dute Euskadiko eta Espainiako haragia arriskuan jartzen dituztelakoan. Abeltzaintzaren sektoreari babesa emateko asmoz, Kuartangoko Artatxeako abeltzaintza eta nekazaritza kooperatibara gerturatu dira Carlos Iturgaiz eta Alderdi Popularreko beste kideak. Haragiaren eta abeltzaintzaren sektoreari babesa emateko aitzakiarekin bildu dira Kuartangoko kooperatiban. Hemen Kuartangon gaudela, momentu honetan Alderdi Popularra defenditzeko bai abeltzainak eta abeltzaintza. Garzonen hitzak izan dira kalte egiteko bai Euskadiko eta Espainiako haragina.
Garzonen hitzek ez diote larritu adierazi du Iturgaizek, eta ministroa komunistatzat jo eta bere dimisioa eskatu du. Nabaritzen da Garzón ministro komunista eta ministro sovietiko dela esateko guri egin behar duguna eta pentsatu behar duguna deno dakigu, hitz horiek dudarik gabe erasotzen ari da gure sektorea hemen Euskadi. Eskatzen dugula Garzonen dimisioa eta dudarik gabe gobernura heltzean dudarik gabe Garzonen ministeritza hori desagertuko dela. Eta beste gai batzuei helduta, Rodolfo Martín Villa ministroi frankistaren epaiketa behin-behinean bertan bera gelditu da Argentinan, froga indartsuagoen zain, eta atzokoan epaitegian bertan Martín Villak egindako adierazpenek soka luzea ekarri dute. Astelenean egin zituen adierazpenak, 70ko hamarkadan egindako ustezko hilketa eta torturen erantzule politiko eta penala izan zitekela onartu zuen, baina ukatu egin zuen arerio politikoa desagerrarazteko plan sistematiko, deliberatu eta orokortu bat zegoenik. Gogoratu behar da, 1976ko martxoaren 3an hildako 3 langileen eta 1978ko San Ferminetan hildako Germán Rodríguezen hilketak egotzita Maria Servini epaile argentinarrak auzipetu zuela Villa gizateriaren aurkako delituengatik. Abenduan auzipetzea ezeztatu zuen Argentinako justiziak, baina aurkako prozedura ez du artxibatu erabat. Yo pude, como he dicho, yo pude ser el responsable, no, políticamente, por supuesto, político, y también incluso el responsable penal de aquellas muertes. Incluso hubiera sido posible que yo en un rapto de locura hubiera podido ser el autor material de aquellas muertes. Eskerrik asko Esti, eta ekonomia alorrean ustelkeria kasu baten epaiketa gaurkoan. Hain zuzen, Ignacio Sánchez Galán, Iberdrolako presidentea, Madrilgo Auzitegi Nazionalean deklaratzen ari da goiz honetan zehar, hain zuzen, inputatu gisa Jose Manuel Villarejo komisario ohiari egindako eskaerengatik. Villarejok modu pribatuan emandako zerbitzu asko eta askotarikoak ikertzen dituen tandem makrokasuaren baitako 17. pieza da Iberdrolarena. Besteak beste, enpresa elektrikoak bere interesen aurkako plataformetan infiltratzeko edo akziodun kritiko bat ikertzeko kontratatu zuen epaituko dute. Eta lan erreformari dagokionean, lan erreforma honi ez lelopean urtarrilaren 30erako manifestaziora deitu dute Euskal Sindikatuek, horien artean ELA, LAB, ESK, Etzalde eta IRU. ELA, LAB, ESK, Steilas, IRU eta Etzalde sindikatuek agerraldia egin dute bai Iruñean, bai Bilbon. Eta bertan iragarri dute manifestazio bateratuak egingo dituztela urtarrilaren 30ean lan harremanen euskal esparrua bermatzea eta kaleratze errazak ezabatzea aldarrikatzeko. Eta Garbiñe Aranburu, Labeko idazkari nagusiak Bilboko prentsaurrekoan azaldu du burujabetza exigitzeko protestak egingo dituztela. Burujabetza aldarrikatzen dugu. Eta bai, burujabetzaren aldarrikapen horrekin batera, argi dugu ere, estatu egiturak izan bitartean ere, gaurdanik posiblea dela lan harremanetarako marko propio bat edukiz betetzen joatea, lan duina bermatuko duen marko propio bat eraikitzen joatea. Espainiako Kongresuan bozkatzeko bidean dagoen erreformak 2010ko eta 2012ko erreformen ezurdurei eusten diela ohartarazi du Imanol Pascual elako kideak Iruñean egindako prentsaurrekoan. 2012 urtean patronalak lortu zuen bere nahiak asetzen zituen lan erreforma bat, Rajoyko hartutako lan erreforma bat, eta 10 urte geroago patronalak ikusten du nola erreforma horren muina garrantzitsuenak mantentzen dira eta gainera egiten da UGT eta komisionesen babesarekin. Eta lan erreformaren eztabaida ez dela eman Hego Euskal Herrian main gaineratu du Igor Arroyoz, Labeko kideak, Nafarroako agerraldian. Lan erreformaren inguruko eztabaida hau ez da Nafarroan eman, Madrilen eman da.
Nafar langilontzako horren importantea den gaien inguruan ez dago hemen erabakitzerik. Hori guztia Madrilen erabakitzen da. Eta guretzat horrek uzten du agerian bertako autogobernuaren mugak. Horrez gain, Kataluniako Intersindikal eta Galiziako Siga sindikatuek iragarri dute ere mobilizazioak egingo dituztela euren herrialdeetan eta adierazi dute gainera Kataluniako beste sindikatuen bat egitea ez dutela baztertzen. Bestalde, prentzaurrekoan greba orokorraren inguruan galdetu zaie sindikatuei, baina urtarrilaren 30ko mobilizazioez haratago ez dute ezer esan. Horiek horrela, Euskal Herriko erakundei eskatu die erreformaren kontra egin dezaten mitzelakuntza elako idazkari nagusiak. Guk eskatzen diegu Euskal Alderdiei bizirik manten dezatela lan erreforma hori indargabetzeko aukera. Eta hori, hala gertatu dain, egin behar dena da ezezko botoa eman planteatzen den dekretuani. Horrezagatik guztiagatik Euskal Langileei dei egin diete sindikatuek urtarrilaren 30ean Euskal Herriko hiriburuak betetzeko. Eta inflazioari, prezioen gorakadari aurre egiteko erronka dute sindikatuek negoziazio bidean diren lan hitzarmen berrietan. Horietako bat da Bizkaiko metalgintzaren kasua eta soldata igoeraren beharra azpimarratu zuen atzokoan gakoak saioan Iratze Azkue Lab sindikatuko industria arduradunak. Gogoratu nahi dugu, nola 2020an, orduan 2021ko soldata igoerak aplikatzeko kontutan hartu zen KPIa negatiboa izan zen, orduan ez zuten ezer esan, inkluso adostuta zeunden soldata igoeretan, adibidez KPI gehi X, saiatu dira KPI negatibo horrekin X hori neutralizatzen, eta, inork ez dio eskatu azalpenik patronalari, eta ematen du orain langileok eskatzen ari garena, eta sindikatuok eskatzen ari garena, KPI-ko igoerak, ematen du justifikatu behar dugula, edo arrazoitu behar dugula. Bestalde, geroz eta gutxiago falta da 2022ko korrikari hasiera emateko. Amurrio eta Donostia batuko ditu 22. korrikak eta biharkoan aurkeztuko dute zein izango den ibilbide zehatza eta baita ere aurtengo aplikazioa. Euskal Herrian barrena lasterketa egingo diren kilometroak girotuko dituen hitzekin abestiaz gain, aplikazio bat ere martxan jarriko dute aurtengoan. Ia ziren egitekoak 22. korrika, baina COVID-19ak eragindako egoerak ura atzeratzera behartu zituen antolatzaileak eta Bultza Euskaltegiak, Bultza Euskara Dinamikak hartu zuen haren lekua. Joan den azaroan ordea jakinarazi zuten Amurrion abiatuko dela aurrengo ekitaldia, martxoaren 31an eta apirilaren 10 bitartean Donostiara arteko ibilbidea egingo duela. Ordu batetik aurrera izango dugu hemen Hamaika Telebistako platoan Aitziber Balantzategi, korrikako arduradunetako eta antolatzaileetako bat, eta xehetasun gehiago emango dizkigu. Eta Euskarak Iruñean ere bizirik dirauela argi utzi dute Labasareko kideek. Urtarrilaren 7an ireki zuten egoitza Euskal kultura sustatzeko espazioa izateko asmotan. Ikertu bia Labasareko kidea izan zen atzokoan gakoak saioan. Euskarak batu gaitu, Euskaraz aritzeko hori, eta kezka oso diferentetatik, ez? Batzuk militantziatik heldu dira, beste batzuk kulturaren alorretik, beste batzuk ez bat ez beste, eta orduan niretzat hori da importantena, ez? Topagune hori, eta belaunaldi berri batek hartzen duela lekukoa edo behintzat hartzen duela iniziatiba Euskaraz zerbait sortzeko Iruñean. Eta Euskararekin lotutako beste berri bat, Espainiako Amazonek iragarri du fikzio berriak euskaratuko dituela. Pantaiak Euskaraz plataformako kidea da Inigo Arandia, eta berarekin bat egingo dugu zuzenean. Eguardian, Inigo? Eguardian, bai. Nola hartu duzue Amazonek egin duen iragarpen hori? Bueno, pozik, alde batetik pozik eta beste alde batetik zurtziaz ere, ez? Pozik Euskararen aldeko autua egin dutelako horrelako garrantzia duen plataforma batek.
baina zuhurtziaz orain arte ez dulako horrelakorik egin, eta gaur egun ere dauzkatelako hainbat film beraien katalogoan berez euskarazko bikoizketea badutenak, baina beraien plataformetan azaltzen ez dana ez. Azaldu duzunez, orain arte agerikoa da ez euskarazko, ez katalanerazko, ez da beste hizkuntza gutxituetan ez dutela filmik ekoitzi, ez Amazon Primeen kasuan. Zergaitik uste duzue orain jarrera aldaketa hau etorri dela? Zer egon daiteke honen atzean? Bueno, guk uste dugu momentu honetan Espainiako gortetan izapidetzen ari den ikusentzunezko lege orokorraren izapidetze hau, eta horre lanen ari diren kontuenen inguruan dagoela aldaketa hau, ez? Aurreratu dira nolabait esateko jadanik aipatu dan lege horren inguruko eduki batzuk edo azaldu diralako, atera diralako, eta nik uste badala irudi aldetik martxan jarri nahi duten kontu bat. Aurreratu dira ezinbestean aurreratu beharko dutelako, edo egin beharko dutelako lege horrek aipatzen duena ez. Beraz, baikorrak ez zarete, oraindik ere tramitazio bidean den ikusentzunezko lege horrek jasoko duenaren gainean? Baikor ez zarete, gutxieneko kuota horiek ahalbidetuko dira, beraz, zuen ustez? Bueno, momentu honetan hor dago ez, 6% hori hizkuntza ofizialen artean banatu beharrekoa. Aukera badago hori aurrera ateratzeko, ez dakiguna da borondatea egongo dan, eta horre momentu honetan negoziazioetan ari dira, ez, alderdi edo indar politiko ezberdinak gortetan, esan bezala, eta aukera hor dago. Gero ere, ehuneko portzentaje horiek ere badaukate beraien arriskua ere, ez, azkenean nola banatuko diran portzentaje horiek hizkuntza ofizialen artean ere bada beste puntu bat, eta gero baita ere ehuneko 6 hori bakarrik eragingo dioten estatuko plataformei edo kanpokoei, ez? Estatuko plataformak merkatuaren gutxienekoa dira, eta horre benetan plataforma importantea Netflix, HBO eta Disney dira nagusiki, ez? Amazon Prime ere. Baina, ez dakigu horiei eragingo dien, eta nik uste horre importantea dela ere hori bermatu araztea, ez? Eta legeak bermea araztea, eta ez kasu honetan Amazonek egin duen bezala, beraien autuz, autopropioz hori aurrera ateratzea. Izan ere, erabaki duten bezala hizkuntza ofizialei aukera hori ematea edo eskaintza hori egitea, urrungo erabaki bat izan daiteke kontra egitea. Orduan, guretzat importantea da legea bermatzea, ez? Minimo horiek eta kuotak eta portzentai horiek, ez? Ikusiko dugu zer barne biltzen duen azkenean ikusentzunezko lege horrek, eta baita ere ikusi behar gerora letraxeak zer dioen ondo gazten duzun bezalaxe. Iñigo Arandia, Bandaiak Euskaraz plataformako kidea, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei, esker. Eta gaiz aldatuko dugu, eta etxe bizitzaren eskubidearen gainean arituko gara datozen minutuetan, hain zuzen Bilbora joko dugu oraingo honetan, izan ere zaurgarrienek batez ere dituzten oztopoak izpide. Ongi etorri errefuxiatuak Bizkaiako kidea da Aizea Gijarro, eta pantaiaren beste aldean daukagu, eguerdion? Kaixo, eguerdion. Testuinguruan jartzeko, ez da urtearen hasieran, hotz bolada betean, atxuriko kantzetan, Bilboko atxuri auzoko kantzetan lotarako erabiltzen zuten pertsonak desplazatzeko asmoz, Bilboko udalak adierazi zuen kantxa horiek ezituko zituela, atzokoan esia jartzen amaitu zuen Bilboko udalak. Nolakoa da ezi hori? Hori, esan bezala kantzak itzi dituzte, da. Hori da momentuko egoera. Atzuriko kantzek momentu honetatik aurrera burdinazko ate eta sarrail batengatik itzita daude, eta gauean ezin zaitezke sartu, da. Erabaki iruzurtia eta zinikoa da, Bilboko udalak hartutakoa. Atzuriko kantzetan lo egiten zuten 21 gazteri aterpetzerako plaza eskainiz, ez? Zien kontua estaltzeko. Momentu honetan, esan bezala hotz bola dela eta askok aterpetze plaza bat lortu dute, baina noiz arte gelditu halko dira, ez? Aterpetze
horretan, eta hotza leuntzen denean, zer gertatuko da gazte hauekin. Eta bestetik, gazte hauek aterpetzean dauden bitartean, gazteak heltzen jarraitzen dute, ez? Hirira, orduan, ez daude konponbiderik gazte hauentzako. Badirare gazteak kalean taletik bananduak lo egiten dutenak, eta hauek adibidez 100% ikusezinak dira sistemarentzat. Eta bueno, kantzetan ezin badute lo egin, beste lekuren baten egin beharko dute lo. Eta hauek ziurrenik parkeak, kolumpioak edota hiriko beste edozein espazioak izango dira. Beraz, hori hau kontuan izan da, borroka jarraitzen dugu, eta kalean lo egiten duten gazteek eta gainerako auzokideek ozen esaten dugu, ez ditugula ezirik nahi gura auzoan, eta aterpetzeak ez direla epe luzerako konponbide duin bat. Eta gazte hauek behar dutena etxe bat da. Euren bizitza merezi eta nahi duten moduan garatu ahal izateko. Orduan, ez dakigu orain nora joango diren gazteak, kantzak itxi eta gero, baina bueno, atzurin jarraitzea erabakitzen badute, argi utzi nahi dugu euren bidelagun izaten jarraitzen nahi dugula, eta atzuri harrera auzoa izaten jarraitzen nahi dugula. Esan duzun azken horrekin ildo horretatik ez, udalak argudiatu zuen, kantxetan eziak jartzeko eman zuen argudioa izan zen auzokideak nolabait kesu zirela, ez, bertan lo egiten ez zutelako, baina bertatik kanporatuak izan zirenean ikusi zen nolako elkartasuna egon zen Atxuriko auzoan, beraz iritzi kontrajarriak edo badira, ezta? Bai. Azkenean, egindako irakurketa bada, erabilitako argudio horiek, ez? Esaten dutenak hori, auzokidek eskatu zutenak, argudio propioak direla, eta auzokide gutxi batzuk duten iritzia irizpidetzat hartu dutela, auzokide orori eragiten digun erabaki bat hartzeko, ez? Eta kuriosoa da, nola, auzokide batzuen iritzia burrinezko ezi batzuk jartzeko balio izan duela, eta nola beste batzuen aldiz ez den entzuten, ez? Badaramatzagu 3 eskaera azten 8 hilabete hauetan udaletxearekin hitz egin ahal izateko. Udalak bere partetik, erosotasunetik, ezjakintasunetik eta rasismotik begiratzen duen iritzia hartu du aintzat, baina hau ez da auzoan orokorrean dagoen begirada, ez? Denbora honetan zehar, gazteek auzoan elkar bizi izan dute, auzoko ekintzetan parte hartu dute, auzoki ezberdinekin harremantzen dira, eta auzoan aliantzak sortu dituzte. Auzoki delez auzoa eraikiz. Beraz, ezagutzatik, empatiatik eta auzo elkartasunetik dagoen begirada aintzat hartuz, eta auzoaren irakurketa orokorragoa eta globalagoa egin izan balute, ziurrenik neurria edota erabakia beste bat izango zen, eta ez eziak. Eta, bueno, hau esan da, kantzetan jarritako eziak inposatutako erabaki baten moduan hartzen dugu, ez ditugu ezirik nahi, ez ditugu eskatu, eta ez ditugu behar. Gure auzoan irekiak diren espazioak nahi ditugu, guztien gozamenerako eta erabilerarako prest daudenak. Beraz, ez dezatela esan, edo ez dezatela saldu, auzokidetan pentsatzen hartutako erabakia dela, ala ez delako. Eta, bueno, azkenik honetan ezin dugu sinistu eta edo ez dugu lertzen, nola nahi duten ezi batzuk auzoan dagoen etxegabetasun arazoarekin amaitzea. Ez dugulako ikusten konponbide bat bezala. Mezu argia beraz, ongi etorri errefuxiatuak plataformatik igorritakoa. Aizea Gijarro, mila esker gurean izateagatik. Eskerrik asko. Eta gaiz beste eginda, memoria historikoari dagokionez, Durangoko udalak hilerrian lur prospekzio bat egin ahalko du, bombardaketari lotuta egon daitezkeen hobi komunak ikertzeko. Martiko bila, hogeita maika, egunaren zapalera, Durango tarro, itxartu
Eta biharkoan Nafar Ewei saioko programa berria izango duzue ikusgai hemen 11 telebistan badakizue arratsaldeko 8 eta 4 edota gaueko 10 ere. Biharkoan Leitzara joango gara Nafar Ewei saioaren eskutik eta besteak beste kate estaldea, ateka beltze gaztetzea, ezpata dantza, ekoizleen azoka, Jones eta Xabat Ilarregi bertsolariak ezagutuko ditugu. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Aitziber Balantzategi korrikaren antolatzaileetako bat. Orain arte. Zutaleak katez da, ez da? Bai. 2013tik, 14tik. 13? Sartu zen talean? Bai. Bere zen saiatzen lehenago hasi ginen, 2012 urten. Horretzen ez gaina Singestarreko mikrofonak erabiltzen ginen zela. Ezpata dantza izan da, betidanik dantzatuen dantza bat Leitzen, etorri zen Bizkaiatik, eta, da dantza bat, politiko-soziala. Bai, bere izaera ala do. Ja, 6 bat urte baitare beteko ditu. Eta duela, 6 urte izan zen 2015 lehen aldiz emakumeek parte hartu ginuna dantza honetan. Bueno, hau Ardigazta da, Iriazabal sor marka. Guk iten dugu hemen Leitzen. Bai. Eta, ardi latxan esnekin iten dela, esne gordinarekin. Ego Euskal Herriko eremu oneri dagokion sor marka bat da. Leitzako gaztetxean? Bai. Nola du izena? Ateka beltz. Ateka beltz. Ateka beltz gaztetxea, bai. Erekin, erraldoia da. Bai. Beko partea soili da gaztetxe, ez da? Hoi da, beko partea da gaztetxe eta antolatzen du edo gestionatzen du gazte asambladak. Herriri 1000 gauz eskaintzen dizkien toki bat eta gaztetxea bakarri da parte txiki bat edo parte bat bakarra. Nafarroako baberretxo txapelketaren finalea eta zuek biek, gano genitzaete, Anai Bisaz. Berandu goaz egiteko
Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Aitziber Balantzategi, korrikaren batzordekidea da bera. Eguerdion, eta ongi etorria. Eguerdion, eskerrik asko. Aurreko urtean ospatzekoa zen korrika, baina aurtengoan bai, dena ondo, ohiko formatuan ospatu ahal izango da. Zein da aurreikuspena? Hori da plana, ohiko formatuan ospatu ahal izatea, ez da? Iaz bihotziko min guztia bertan bera utzi behar izan genuen, baina ez dut erabaki bakarra zela. Eta aurten bagatoz kalera eta printzipioz ohiko formatuan karrera bera egitera. Bakizu, korrik ez dela karrera bakarrik, ekitaldi kulturalak eta barrere badakarrela. Eta argi daukagu, unean uneko egoerari moldatu beharko garela, edukiak direla, edo dana dela, baina gure lehenengo asmoa gaur-gaurkoz, ohiko korrika egitea. Ikusiko dugu zertan moldatu behar dugun. Biharkoan, emango dituzue xehetasun horiek, ibilbidearen xehetasunak, Euskal Herria osoa zeharkatuko duen euskararen aldeko ekitaldiaren aldarrien xehetasun horiek, baina gainera aurten ere bada beste berrikuntza bat, aplikazioa ere aurkeztuko duzue, zer esan dezakezu horren gainean, zertarako erabiliko da? Hori da, APPA estrenatuko dugu, eta bertan ibilbidearen sekretutxo hori, behar arte sekretu handia den ibilbidearen xehetasun guztiak ikusi ahal izango ditugu. Badauka bilatzaile bat, eta bertan udalerriaren izena jarrita, bertatik korrika zein egun eta ordutan pasatuko da ikusi ahal izango dugu. Edo behin abian dagoela korrika, momentu oro, jakingo dugu, une oro, zein lekutan dagoen korrika. Jarraipen estua. Jarraipen estua, momentukoa, eta suposatzen dut mugikorrentzako, baita ere webgunean bertan ikus daitekela ere bai. Bai, webgunea gainera berritu egin dugu, eta zabali dago, hor daukagu informazio guztia, eta bertan irubebikoitza.korrika.eu zen informazio guztia daukazue. Korrika ere esan daiteke ez, garai berrietara moldatzen ari dela? Ala beharrez. Hori, onlineko kontuak, onlineko salmentak, gainera zieran pandemia dela ez da, zenbat areagotu diren kontu horiek, baina pandemiaz gain, garai berriak, edabideak ere, erabat aldatu dira, formak, momentuak, ez da, ze bizko orduan guztia, sare sozialak eta horregotea, ezinbestekoa da, guretzat ere, ezin bizi horri bizkarreman da. Aurtengo leloa hitzekin, ezta? Hitzetik ekintzetara salto egitea aldarrikatzen duzue. Ekintzak falta dira euskararen alde? Bai, uste dut hitzetan geratzen garela sarri, eta falta zaigu azken bultzada hori, hitzak pixkat utzi, aldekotasun hori utzi, jakintzat ematen dugu, behar dugu konpromisoetara salto egin, hitzak astu eta ekintzak, ez da? Eta horregatik hitzekin jokatu, hitz jolasa da, eta bai ekintzak behar ditugu, ezan genuen bezala aurkezpenean, ez da? Alarma gorri batzu pizten hasiak dira, eta ekintza horiek barik nekez helduko diogu hitzekin bakarrik. Zeintzuk dira alarma gorri horiek? Ikusten ari gara, ez da? Aurrera pausuak eman diren arren eta ematen jarraitzen dugun arren, bestalde baditugu, kontuan hartu behar dugu gainera, Euskal Herria luze zabal ze egoera desberdinak bizi ditugun, ez da? Ontxere hezkuntzaren eztabaida daukagu, argi geratu da ereduen eskemak ez duela hizkuntza ezagutza bermatzen, arnasgune batzutan erabilerak atzera egin du, eta horiek badira kezkagarriak, ez da? Eta erabileraren gainean eguneroko kezka Euskaran ondagon, orain ere plataformetan, hainbatetan, ez da? Gainera nerabe gazteetan, horiek gure geroa diren horietan, egunerokotasunean zelako pixua daukaten horiek, zenbat denbora betetzen dien, eta hor euskara ez egotea zelako kaltea eragiten duen orain eta gerora begira. Ekintza horiek noren aldetik falta dira? Herritarren aldetik, instituzioen aldetik, denen aldetik? Bointxe esan duzu, nik ez dut denei dagokigula, ez da, norbere aldetik. Jendartea berak eman behar du jauzia hitzetik ekintzera pasatzeko, beti aldugu pausutxu hori eman, eta zalantzaberik administrazioei, azkenean hortik etortzen zaizkigu askotan, hizkuntz politikak, baliabideak, eta hor aldarrikatu behar dugu, ez da, Euskal Herrian administrazio ugari ditugu,
baina euskarak politika bateratu eta bakarra beharko luke aurrera egiteko. Eta pausuak eman diren arren, toki bakoitzean batzu, desberdinak, maila desberdinean, are gehiago egin behar dugu, bestela jai daukagu. Eta borondate hori egon badagoela uste duzue? Borondatea nolabait irudikatua aipatu duen aldekotasun horretan, uste dugu baietz badagoela, ez da? Baina borondate hutsarekin inorez doaz hori da, ekintzak behar ditugu, benetako ekimenak euskararen ezagutza unibertsala bultzatu, lagundu administrazioetatik, eta euskara erabiltzeko espazio erosoak lortu behar ditugu denontzat, eta denoi dagokigu gurea egitea. Aurtengo korrikara bueltatuz duela hilabete eskaz, baita ere aurkeztu zenuten korrika 22-ren abesti hori, hitzekin leloarekin, batera. Zer irudikatu nahi izan duzue abesti edo kantu berri honekin? Bai, kanta beraren hitzak sustraiko linak dira, eta nire aurbizuk jarri zien musika, pop doinuarekin entzungo zenuten, eta nereak berak azaldu zuen bezala kantaren aurkezpenean, kanta emozionala da, ez da, eta soziala era berean. Ez da kasualitatea 3 emakumek, abestea 3 adin desberdineko 3 emakumek, nolabait kate hori irudikatu nahian ere, ez da, heldutasunetik gaztenetara joz. Eta pixkat, bideoklipan aurkezten den bezala, jende desberdina ikusten da korrika, arrazoi desberdinengatik korrika, baina amaieran denak batu egiten dira euskararen alde korrika egiteko, ez da? Eta korrika berak uste dut hori irudikatzen duela. Sentsibilitate desberdineko jendea batera, poz eta indar bakarre baten egalpean korrika. Mezu argia duen kantua beraz, ez da? Zer nolako harrera izan du gizartean kantu honek? Egia zen, oraindik horrelako irakurketarik eta ez zait iritzi. Kantek beti zerrezan handia sortzen dute, bakizu zenbaburu, hainbat buruz eta guztuak ere 11, ez da? Orduan, gauza bada letrakin nik uste du danok bat egiten dugula, eta musika ere, guztuen arabera. Neri behintzat asko gustatzen zait, nik beti dauzkat buruan gainera gure ikasleak, eta ikasleekin lantzeko oso kanta proposa iruditzen zait. Ordan nik uste entzungarria dela, errasa, eta danona otan entzuten dugu laster batean. Horixe, atzerapenak atzerapen, horixe, lehen aipatu dugun bezala, dena ondo, aurten bai, korrika abiatuko da martxoaren amaieran, pentsatzekoa da bereziki gogoz hartuko dela aurtengoa. Bai, oso gogotsu, bai aeka barruan, bai kanpoan ere, ez da? Iaz atzerapenarekin, batek esan ziguten jota, ez duzue, zerbait egingo eskoletatik eta ez da, korrika txikirik, benetan beharra eta utzunea somatu genolako. Euskararen olako aldarrikapen potente indartzua kalean faltasan, ez da? Eta bai, galera horrek, bizentzuko galera, azkenean ezin dugu astu, korrikak oraindik ere gaur egun bi ildoak bai euskararen sustapenara, bai ekonomikoa betetzen dituela, eta bietan nabaritu izan genuen bere utzunea. Lehen esan dizuan bezala, mina hondikin hartu behar izan genuen atzeratzeko erabakia, eta orduan aurten posasoratzen eta desiatzen karrerara iristeko, naiz eta oraindik bitartean badaukagun kultura ekitaldiak eta abar. Nola egin zaio aurre hutsune ekonomiko horri azken hilabeteetan? Oso modu prosaikoan, ez da? Azkenean guri zalantza barik gaur egun aldaketak eman badira ere finantzaketan, oraindik ez dira nahikoak aekan dauzkagun beharrak asetzeko, gure lan guztia aurrera eramateko ez dira nahikoak. Korrika antolatu ezin izateak zuloa sortu zigun aurrekontuan jakina eta banku bidezko finantzaketari heldu behar izan genion. Horrek
sortzen dizu beste zulo bat, ze horri ere aurre egin behar zaio, lehengo beharrei, baina hori oso modu prosaikoan. Dena den, herritarrek ere bere laguntzatzoa eskaini dezakete, ez da? Aurtengo korrika martxan jartzeko. Bai, aldezakete eta egin zuten, iaz korrikaren faltan bai egin genuen ekimen xume batzuk, Euskal Herriko hainbat plazetan, ez da? Eta hor ere herritarrek haien laguntza beti bezala erakutsi ziguten, bai ekonomikoa, bai bertan gurekin batera plazan egoten. Eta aurten lagundu, beti bezala, 1000 modutara egin aldute, eta lehen esandako korrika webean denak dauzkate ikusgarri. Lagundu alda, bertan karreran parte hartzen, ekitaldi kulturaletan parte hartzen, ekonomikoki lagundu nahi izan ez gero 1000 modu daude, gaur egun, teknologia berriak izan dugun bezala, bizun bidez, transferentzia zuzenak eginez, arropa erosita, bai online dendan, bai denda fisikoetan, familia lagunen artean, lankiden artean, kilometroan lekuko eraman eta diru ekarpena eginez, eta zalantza barik antolaketan bertan laguntzen, ez da? Antolatuko diren auzo zein herri batzordetan parte zuzen hartuz. Eta antolakuntzaren aldetik, zenolakoa izan da azken urte hau, ze protokolo aldaketak tarteko, ez zen erresa izango? Ez pentsa, soratzekoa. Korrikatzeratzeak ekarri zigun, ez da, buruak astindu, eta pandemia bitartean bizi izan ditugun egoera edo agertoki desberdinetan irudikatu genuen korrika osoa, korrika karrera kulturala, salmenta guztia. Orduan, egoera bakoitzari atera bide bat bilatzen saiatu ginen, jakinda bitartean Euskal Herria zenbat administrazioetan zatituta dagoen karrerak beste batzuk ere zapaltzen dituz, eta artean Trebino, Burgos eskatu behar diogu, Berriosari, eta, baliteke toki bakoitzean, egoera desberdina izatea, arauak desberdinak, baimenak desberdinak, orduan zaila izaten da, gauza asko aurrerapen handiz egin behar da, ezin egonean bizi garen ez guztiok, zaila da irudikatzea ez dena tokia, baina horretan saiatu gara, eta espero dugu edo zertarako prest egotea. 22. korrika izango da aurtengoa, zenbaki borobila, eta, atzera begira ere hausnarketa albidetzen duena, ez? Bai. 22 korrika nork izango luke, ez da? Orduntxe hasi zirenako, eta bi horrekin borobila izan duzuna, irudikatu nahi izan dugu ere tantoa, azken tantoa egiteko momentua da. Zalantzabarik aldaketa izugarriak, bai jendartean, bai korrika berak, hasieran ze zaila zen, ez da, gaur egun zaila bada antolatzea, pentsa orduan antolaketa fisiko bera, eta gero abian jartzea. Korrikak oraindik ez zeukan, orain daukan edapena, babesa erabatekoa, ez da, orduan, hasiera gogorra, baina argi dago ilusio handiz eta lan handiz egindakoa, bai AEK-aren aldetik, bai herriaren aldetik. Herria atzean eduki gabe, ezin da olako ekimen bat egin eta luzatu hainbat urteetan. Dena den, oraindik ere euskarak erronkak ditu aurretik, lehen aipatu duzun bezala, Euskal Herria osoan zehar erronkak badira, aurrera pausoak eman diren arren, hori ere esan beharra dago. Zeintzuk izango lirateke erronka horiek? Askotan fokua jartzen da gazteengan, zuk ere konpartitzen duzu kezka hori? Fokua gazteengan nik uste dut, geroa direlako zalantzabarik eta badaukagulako hor, nik ez dakiten fokua jarri zorraiekin edo zer, ez da, lehen aipatu dugu ere, hezkuntzan esan dugu, hezkuntzak ez ditu beharrainako ezagutza ez du bermatu, orain zer egingo dugu, gainera mundu globalizatu honetan, telebista bera kontsumitzeko beste modu batzu daude, euskararen presentzia hor eskasa edo bate ez da, orduan erronkak asko, arlo horretan, hala ere ezin dugu gazteon motxila nik uste guztiz bete eta haien gain jarri, orain hartu behar dira erabakiak,
politika ausartak hizkuntza mailan, esan aipatu ditugun plataformak esateko, baina beste asko ere bai, ez da, administrazioetan lan hizkuntza euskara izan dadin, hizkuntza eskakizunetan berrikusi eta bateratu, ez da, administrazioetako lan deialdietako zerak, euskara prestigio emango dion eta lehen etziko duten politikak behar ditugu, euskaraz lasai hitz egiteko espazioak lortu behar ditugu, lehen aipatutako euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa doakotasunaren eskutik, hori danak bermatu ezean, eta horiek dira nik uste gure oraingo erronkak, zaila izango dugu. Eta hori eta gehiago uste zor diegula gazteei, eta guri ere bai, eta hori da oraintxe euskarak dauzkan erronka nagusiak, eta hor denok jarri behar dugu eta administrazioak zerrezanik ez. Aurten izango da mugarria politika horiek aurrera eramateko, aurrera begira, komentatu dituz, ikusentzunezko legea tramitazio bidean da, eta bertan ikusentzunezko plataformetan euskarazko kuotak ezartzea da mahai gainean dagoena. Bestalde baita ere, hezkuntza legea negoziazioetan ari da, eta horren gainean euskarak dituen erronkei buruz. Hainbat dira, ez, iparraldean ere molak legea dela eta aurrera pausoak ematen ari dira. Mugar izango da urten? Polita litzateke, zoritzarrez egia den. Orain arte behintzat nahiko motel joan izan gara, administrazio desberdinetan zatituta egotea beti moteldu egiten ditu erritmoak, baina jakina beharrak asko dira, nik uste horrek batez ere irudikatzen duela euskararen aferak eta zenbat erpin dauzkan eta zenbat behar, ez da? Eta guztietatik batera heldu behar diogula, modu bateratuan aurrera egiteko. Plataformak, hezkuntza, heldu hone euskalduntzea, espazioak, administrazioa guztian eragin behar dugu emaitzak eukitzeko. Eta korrikak eta ekak urtero omentzen dituen artean, aurten omenduak izan dira Pirritx, Porrotx eta Mari Mototx pailazoak, Tolosan egin zenuten omenaldi edo ekitaldi horretan. Zein garrantzia du hirukoteak Euskal Herrian? Uste dut hitzak soberan daudela, ez da? Esan duzun bezala, urtarrilaren 7an, Tolosan, gure zirku ederraren karpan, egin genien omenaldia merezita. Nik uste dut ez duela salpen gehiago behar, ez da? 34 urte luzez, eta espero dezagun luze jarraitza oraindik ere, aritu dira euskaraz lanean. Euskara transmisioa heldu guraso ume guraso bermatuz. Zenbaten euskararekiko autua egiten lagundu duten, ez da, urte horietan zehar. Haiek ere euskaraz lanean hasteko, ekin zioten behar zuenak euskara ikastera, horreuki genuen, ez da, bertxe, hizketan, emozionatuta, edo alfabetatzera. Haiek haien etxeko lanak egin eta gero, etengabe jarraitu dute 34 urte luzez dagoeneko, euskaraz lan egiten, euskararen alde eragiten, egiten eta eginarazten. Gu ezkertuta baino ez eta merezitako omenaldia. Merezitako omenaldia, oraindik ere erronkak aurretik, biharkoan aipatuko duzu zein izango den ibilbidearen nondik norakoak, eta espero dugu ohiko legez, korrika aurten bai egin ahal izatea, zein mezu herritarrentzat? Herritarrentzat gogo eta animo eta indar guztiak, eta hemen gaudela haiekin batera korrika aurrera ateratzeko. Haiek bezala gu ere gogotsu gaudela, lehen esan dizut, web horrian daukate informazio guztia. Euskaltegiok beti daukagu eskuak zabalik, danak hurbiltzeko eta laguntzeko, auzoetan, herrietan batzuk abiatu dira, beste batzuk orain data hauetan izango dira abiatzeko, laguntzeko antolaketa horretan. Eta batez ere, egunero euskararen aldeko autua eta mesua zabaltzeko, ez da. Itziber Balantzategi, korrikako batzordekidea, eskerrik asko, Hamaika Telebistaren tartea hartzeagatik. Zuei aukeragatik. Eta tarte bat, eta jarraian ekingo diogu gaurko solasaldiari. Gaurko solaskideak izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa. Orain arte.
Platoa izan denaren elkarrizketen txoko hontara, eta tarian.eu zer da, ez dakit pasioz eta modio asko zereki dugun proiektua. Tarian.eu sortzen da, non elkartzen gara hainbat jendean, bakoitzak bere arloan, kamera arloan, soinu arloan, argi arloan, eta sortu ginen pizket elkartzen ikusten zela posible pizket aldatzea konsumo digitalean dagoen egoera. Orduan pizket ematen garrantzia ere kaleko taldeei, eta sortu ginen pizket sortzen plataforma digital bat, eta gero joan gara haunditzen plataforma. Abia puntua aipatzea igual izan zela testu inguru bat, non batean urrik esan duen moduan, iruditik gatozen profesionala gara, soinu teknikarien mundutik, argi teknikarien mundutik, bestelako informatikari kazetari, baina da testu inguru bat, non batean heldu zaigun pandemi honek dena hankaz gora jartzen du, gure lana baldintzatuta ikusten da, geldi geratzen da, eta ostia, testu inguru horretan esan genuen guazen gu geuk egitera, azkenean baliabideak ditugu, matea dugu, energia dugu, guazen ezin ginen geldirik egon. Orduan, testu inguru batean honeztena guztia geratzen den hankaz gora baldintzatuta, hasi ginen hemen zaudeten leku honetan platoak montatzen, materiala ekoizten, taldeekin elkarlanean gauzak aurrera eramaten, eta abia puntua hori da, geldirik zegoen mundu baten aurrean, gogo joan ginen, aurrera pausu bat eman, eta guazen lan egitera. Ez da broma, gaur elegante etorri naizona. Ez da txantxa, gaurkoan txandala eta Orain atera ditugu 3 subskrizio mota, bat hilabetean 12 €, beste bat trimestrala 30 €, eta hirugarrena urte osoko 150 €. Orduan, subskrizio horiek egiterakoan daukazu EP horiek, 3 EP horiek ezberdin, eta daukagu pentsatua eta antolatua lehendabizi jendea ikusten duenean bideoak, lehendabizi kubritzea izan den produzioa, diru horik produzio hori, eta gero produzio hori ailegatzerakoan egingo da porzentai modu batez, taldeak ere eramateko bere porzentaia segun ze bizualizazio dauzka bere kontzertua. Orduan, sistema honekin nahi duguna da pizket balorea ematea bai produzioari delatarian eta bai taldei. Egotea espazio hori mundu digitalean, non aukera edukitzea taldeak eta ekoizpena, eta pizket pareka hori edukitzea. Orduan nahi dugu jarri mahai gainean mundu digitalean ere dirua banatu behar dela langileei eta musika taldeei. Bai, horra apurtzen du erabat dagoen ereduarekin,
eta fondoan dagoen logika hau da, balorean jartzea bai sormen lan bat, baina baita ere, hori ez, sormen guzti horri eman nahi zaion kalitatezko eta formatu duinak eskatzen duen lana. Eta bestalde ere sortzailei, musikarei ematea banaketa, benetazko banaketa bat, bere publikoak sortzen duen aberastasun hori banatzearena. Azkenean jendeak bauka hor kriston aukera kalidadezko edukiak kontsumitzeko, kontsumo horretan gozatzeko, eta hortaz aparte ez denako bere talde kutxunak edo musika taldeak babesteko eta ere langileak babesteko. Hortaz kriston aukera da atarian.eus, osoituta gaude plataforma oso handi eta arrotzetan kontsumitzeko, hemen badago proposamen bat gertuko kontsumoa duena, jasangarria, aberastasuna banatzen duena, eta parte hori ez, oso eduki zainduak dituenak, elkarrizketen afera, hori eduki polit pilo daudela hor, eta aukera polita bestelako kontsumo bat egiteko interneten, da gure kultura, gertuko kulturari auspo bat emateko, hasi que animatu, pena merezi duela. Hori da, animatzea, atarian apustu bat eman du, aukera bat eman du jendeari eta aukera alternatiba bat. Orduan, nik uste dut bizitza honetan eman behar direla aukerak eta alternatibak badira hobeto. Orduan, elkarlan hauek eta apustu hauek babesa eduki behar dute. Ezkutuan geratzen den errealitatea da desiratua ez den bakardadea. Hain zuzen Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan biztanleriaren 12% bakarrik bizi da eta arazoni aurre egiteko Hernaniko udalak autozaintza programa sortu du. Autozaintzak helburu bikoitza du. Batetik, bakardade ez hautatuan on daitezken adinekoen egoera horri aurre egin nahi die eta beraien sozializazioa errestu, eta bestetik, zaintza lan eta dedikatzen dian emakumen lanbaldintzak eta egoera administratiboa ere hobetu nahi ditu. Programa kudeatzeko udalak hitzarmen bat sinatu du Zabalduz eta Maitelan kooperatibekin. Ez hautazko bakardade egoeran dauden adineko pertsonei dagokienez, xedea da. Isolamendu egoera baten dauden adinekoak, beraien gertuko komunitatean eta egunerokotasunean parte hartzea sustatzea. Horretarako Maitelan kooperatibako langileek egingo duten adineko pertsonei zuzendutako akonpainamendu zerbitzua jarriko dute martxan. El objetivo es trabajar ya que contamos con un poco de experiencia en la atención a personas mayores. También ahora hacer el trabajo de acompañar para que las personas que están en soledad no deseada vuelvan y se empoderen, ¿no? Y se atrevan otra vez a tener relaciones sociales, ¿no? Hacer amigos, todo eso, y nosotros ser un puente. Orain arteko esperentzian oinarrituta, bakardadea gehien pairatzen dutenak emakumeak direla azpimarratu du Elisa Peredok. Ya sea porque quedan viudas, ya sea porque son solas, pero más mujeres. Y sobre todo, ¿no? A veces esos prejuicios sociales y también, ¿no? El estilo de vida que tenemos, que cada uno está con sus problemas, y ahora hemos visto que esto se ha acentuado con la pandemia. Programariekin aurretik adinekoen egoeraren inguruko diagnosi bat eginda Hernanin, eta horren arabera diseinatu da. Ikusi dugu Hernanin badagola sare komunitario indartsu bat, adineko pertsona horiei harrera egiteko gaitasuna duena. Udalak iragarri duenez 3 auzotan abiatuko dute programa. 3 auzo zehatzetan hasiko ga, datuak ikusita 75 urtetik gora eta bakarrik bizi dian pertsona gehien dituzten edo gehientsunak dituzten auzoak
behaiek dialako eta herrigunetik igual pixkat aldenduak daudenak dialako, eta hortaz aparte, ardinaz eta bakarrik bizitzaz aparte, zerbitzu sozialetatik beste hainbat datu, zaurgarritasun egoerara eraman ditzazketen beste hainbat datu ere gurutzatuko ditugu, eta horiek nolabaiteko erabiltzaile potentzialen zerrenda bat emango digute. Herritar horiei programan parte hartzeko eskainiko zaie, eta parte hartu nahi dutenei jarraipen pertsonalizatu bat egingo die Zabalduz kooperatibak. Maitelan kooperatibako kideak ibilbide horretan bidelagun izango dituzte adinekoek. Hilabete batzuk barru herri osora zabalduko da auzozaintza. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu Maialen bueltan, Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmen Olanda, eguerdion. Eguerdion, bai. Lehenik eta behin eguneko lerroburu nagusinetako bati helduko diogu, horixe da Alonsotegiko alkateoiak eta gainerako auzipetuek beraien ustelkeria delituak onartu dituztela eta lapurtutako dirua itzuliko dutela, kartzela saiestuko dutela akordio baten bidez, eta informazioa osatuko dugu lehenik eta behin, eta gero komentatuko dugu. Informazioa osatuko dugu, izan ere Aiara de Urreta lankideak horren gaineko pieza osatu du, eta goazen ikustera preste ote dagoen. 2011 eta 2015 urteen artean, Alonsotegiko EAJko alkate izandako Jose Luis Eresumak, udaleko arkitekto izandako batek eta Laneder Construcciones enpresako bi arduradunek ustelkeria delituak onartu eta lapurtutako dirua itzuliko dute. Baina azkenean ez dute kartzelara joan beharko bi aldeek akordioa lortu baitute. EH Bilduk jardun du herri akusazio gisa auzian eta guztira 58 urteko kartzela zigorra eskatu zuen auzipetutako seientzat. Hala ere akordioa erdietsi dute, hau da bakoitzak 2 urteko espetxe zigorra, beste 10 inhabilitazioa eta denen artean 881.000 euro ordaintzea onartu dute. Lapurtutako dirua itzuliko dute, hotz 681.000 euro eta beste 500.000 euro ordaindu beharko dituzte interesengatik. Aitortu dituzte leporatutako delituak, bai prebarikazioa egitea, bai dokumentuak faltsutzea, bai iruzurra egin izana, bai diru publikoa bidegabe erabili izana. Fiskaltzaren txostenaren arabera akusatuek 2011an egin zuten delitua. Diru laguntza bat eskatu zioten Bizkaiko Foru Aldundiari. Euriteek ustez eragindako hainbat kalte konpontzeko. Baina egiaz diru hori udalak Laneder enpresarekin 2008tik zuen zor bat kentzeko erabili zuen. Hortxe gertatutakoaren laburpena esan dezakegu, eta azaleratzen du gure herrian ere ustelkeria kasuak ere badirela noski. Kasu honetan Jose Luis Eresuma, EAJko alkate izandakoaren eskutik. Salbuespena baino araua dela, esango zenukete? Nik uste errepikatu egiten direla eta gainera nik esango nuke fisonomia beretsua daukatela, ez da, boterean kokatzen diren instituzio konkretu batzutakoak eta EAJ alderdikoak asko, kargu asko, bai Araban, bai Bizkaian errepikatu egin dira behin da berriro kasuak, eta kasu honetan ere Jose Luis Eresuma adibidez nik ezagutu nuen Urkullu lehendakariaren aldamenean, uste dut herri berekoa direla gainera, Alonsotegirekin lotura du Urkulluk, eta esan nahi du horrek ez direla ez ezaguna, jende oso kokatua EAJaren aparato politikoan, eta gero instituzioetan, ez da, alkate izandakoa Luzaro Alonsotegin, eta gauza ez da momentu batean gertatzen den zerbait esporadikoa, baizik eta 4 urte luzez egindako iruzurra eta lapurreta, hola da, ez da ustezkoa, sententzia dago, lapurreta da, ez da. Lapurreta, diru publikoa erabili, prebarikazioa eta dokumentoa faltsutu, hau da, kontzientzia osoz, da plangintza batez egindako lapurreta da, alkatea berak, arkitektoak eta bi enpresari Laneder enpresakoak, Laneder, ederra egin duten lana, ez da. Nik uste du larria dela, adostu egin dute zigorra eta aitortu egin dute bere egindakoa,
baina horrekin ez da dana konpontzen, ze herritarrak kaltetuta herrian bertan eta gu guztiok kaltetuta eta iruzur baten biktima gara, ez da. Nik uste dut elementu larria dela eta aztertu beharko genukela zergatik errepikatzen den horren beste testinguru politiko-instituzional bertsuan, ez da. Nik uste dut hori aztertzeko modukoa da, horrek merezi du azterketa sakonago bat. Aurreko 3 alkateak ere badute auzipetuta daude, delitu urbanistikoak hain zuzen direla eta beraz ikusten ari da ez dela kasu bakana soilik. Bai, gainera, onartu dute, baina kartzelara sartzeko ez dute onartu nahi dutelako onartu ez. Eta, zuk esan duzu moduan, ez, errepikatzen den gauza bada, hainbat kasu da Euskal Herrian, De Miguelen kasua, Valentziaga, Getarian, gero bai Montain kasua, badakitzue Gogoraren karpak jartzen zituztela adedo, ez, konkurtsorik gabe, ez. Eta niretzako harritzekoa da, ez, ematen dauela gizartea ez dela konturatzen, ero ez da nahiela kontura, hemen korrupzioa existitzen dela, ez, eta horregatik jarraitzen dute EAJ bozkatzen, ez, eta horregatik ondikon agintari hauek, hemen daz, boterian daz, ez, eta hori bai, hausnartzekoa da, ez. Ez gara konturatzen, ala dagoeneko normalizatu da egoera? Hori da. Nik uste errepikatuaz, ari gara konturatzen nik uste dut, hemen dagoela trama oso edatu bat. Eta galderak dira, hau egiten bada, herriaren kalterako egiten dute. Bistan da, lapurreta bada, eta herria gara, herritarra gara, lapurreta horren biktimak, ez da, eta ez edonola ere, begira zema diru, 681.000 euro gehi interesak, eta hori kasu honetan, eta errepikatu. Galdera da, noren mesedetan egiten dute, herriaren kaltetan, noren mesedetan zer da irabazi personalak edo alderdiarekin lotura du, finanziazioarekin, esan edut galdera horiek zilegia dira momentu honetan, ez da. Gaur bertan, eta aipatuko dut, gainera kasura datorrelako, ez da, gaur bertan aurkezten da beste kasu bat niretzat oso kezkagarria hemen Bizkaian, Bilbon dago aurkezpena, uraren monopolioa eta ze negozio eta ze botere joko egiten den uraren inguruan. Esaten da ura dela etorkizuneko petrolioa, ez da? Klaro, hor sektore batzuk da botere batzuk ari diraia mugitzen, eta hor beste Iberdrola oso sartuta dago. Eta EAJ berriro ere instituzioetan, bai diputazioa eta bai Bilboko udala, hor lotuta daude horrekin. Egin dute monopolio bat urarekin, ari dira egiten Bizkaian, herri guztiak behartu monopolio horretan sartzera, modu absurdoan, zen nire herrian ean esate baterako, ez dago inoren beharrik horretarako, uran bertan dago, baina behartu gaituzte EAko udala eta hortik EAko ura eta inguruko ura baztertu eta monopolio horretatik hartzen ura, ez da? Hori zertara dator, zergatik. Gero gainera, Ebro ibaiaren izurira jotzen da, beraz horrek esan nahi du, estatu mailako interesak ikutzen direla, eta hortik aurrera, hemendik aurrera, estatu espainiarrak izango du egundoko boterea uraren banaketa eta kontrolatzeko. Zertara egiten da hori? Nok irabazten du? Ki prodest esaten zen latinez, ez da? Nor da horren irabazlea? Gu ez, herritarrak ez. Ze interes dago hor, ze irabazi, nortzuk jokatzen dute, ze paper dauka Iberdrolako, ze paper dauka EAJaren buruzagitzak, hori dana argitu egin behar da. Beste baterako, beste solasaldire baterako berreskuratuko dugu gai hori, izan ere badu mamia, badu zer esan, bai, esan. Nik esan edonola ere gaur arratzaldeko 7:00 Bilborroken aurkeztu egiten dela dokumentu bat oso interesgarria, dokumental moduan honetaz, nahi duenak hor dauka aukera arratzaldeko 7:00 Bilborroken Bilbon. Informatzeko. Horixe beraz hitzordua gaurko. Eta solasaldiarekin jarraituta beste auzibide bati helduko diogu, izan ere lerroburuetan da berriro ere Rodolfo Martín Villa, ministroi frankista, izan ere Argentinako justiziak behin-behinean behintzat bertan bera utzi du beraren aurkako epaiketa hori, behintzat froga indartsuagoak dauden arte, eta atzokoan bertan Rodolfo Martín Villak egin zituen adierazpen batzuk, ironiaz, eta soka luzea ekarri dute, entzungo dugu lehenik eta behin. Yo pude, como he dicho,
yo pude ser el responsable, no, políticamente, por supuesto, político, y también incluso el responsable penal de aquellas muertes. Incluso hubiera sido posible que yo en un rapto de locura hubiera podido ser el autor material de aquellas muertes. Orain sartuko gara ebaluatzera edo, bueno, bai, adierazpen horren gaineko balorazioak egitera, baina lehenik eta behin esan beharra dago oraindik ere kasu hau katramilatuta jarraitzen duela, beraz Argentinako justizian gainera, non eta Argentinan gogoratu dezagun gizarteriaren aurkako delituengatik epaituta dagoela, Martin Villa. Zein bide aurreikusten diozue epaiketari, oraintze bertan behin behintzat bertan bera gelditu dela? Bueno, epaiketa prozesua irekita dago oraindik, eta Martin Villa mugitzen bada zeu zergati da, ez esplikazioak emateko, baizik eta prestatzeko horren aurrean, bere burua arriskutan ikusten duelako, eta baditu motiboak arriskutan ikusteko. Prozesua irekita dago, bakarrik epailek orain arte esan dute ez dagoela nahiko frogarik, baina frogak aurki daitezke. Zergatik mugitzen da eta nola mugitzen da Martin Villa? Nik uste gauzei apurba sakonera begiratu behar zaila, ezta? Eta da, mugitzen da, hain zuzen ere, nahi duelako ezabatu gertatua. Eta badu zer ezabatu. Da orain arte egin du lana Martin Villa horretan begira. Bera, Frankoren garaian agintaria zen, 74an Franco hil, baino urtebete lehenago berak publikoki deklaratzen zuen bera falangekoa zela, eta falange zela hemen zegoen munduko mugimendurik interesgarriena eta onena, Falange Espainola de las Jons, eta, klaro, gero hil zuen Franco, eta orduan aldatu nahi izan zuen Alkondara. Eta ara non egiten dute berriro ministro, eta kargo politikoak ematen dizkiote, 77an ematen dio, Martin Villa honek, ematen dio merito handiko domina eta erretiroa Billy el Niño torturatzaileari. Hori gogoratu. Bueno, handik inguru horietan, urte horietan, 76an gertatzen da Gasteizkoa, gertatzen da gero Iruñakoa, San Ferminetan, gertatzen da Montejurrakoa. Martin Villa ministroa da. Ze gertatzen da? Hor sistematikoki ari dira, Martin Villa eta bere antzekoak ari dira, helburu konkretu bat planteatzen da. Euskal Herrian indar handia zeukan herri mugimendua geldiaraztea tiroka. Bigarren, langile mugimendua menderatzea tiroka, hildakoa provokatuz. Hau da, ikaratu, menderatu, hori zen helburua. Eta bestelako mugimendu guztiak tiroka, edo behar den moduan, edozein medio eta polizia erabilita, geldiarazi, hori zen helburua. Eta transizio horren neurriko, hau da, frankismoaren neurriko sistema politiko berritu bat egin. Itxuraz berritua, baina lehengo zutabea mantenduz. Hori zen helburua, da Martin Villa horretan jokatu da. Eta hori posible egiteko amnistia eman zuten, eta Martin Villa bera gobernuan zegoela, 78an, dekretu bat atera zuen ezabatuz ordura arte zeuden agiri guztiak konprometitua berarentzat eta bera bezalakoentzat eta polizia eta guardia zibila zeuzkanak eta epaitegitan ezabatu egin zuten. Claro, hau da Martin Villa, horrela ari da jokatzen, orain irteten da bildur delako zergatik. Espainian ez dute epaituko, Espainian erabat impunidade erabatekoa dauka estatu horrek babesten duelako, baina nazioarteko zuzenbideak epaitzen badu, noski, hor ez dira preskribatzen halako delituak, eta beraz zigortu izan daiteke, Argentinan bidela izan zen bezala, berdin. Ordan hori da bere beldurra. Nok babesten du Martin Villa hori egitera? Ikusi, nortzuk antolatu dute bere hitzaldi hori? Madrileko goi mailako enpresaria. Horiek egin dute, Nueva Economia Forum. Hau da, goi mailako enpresariek estatuak babesten dute eta Martin Villa ateratzen da berriro ere ezabatu nahian benetan gertatu zena. Arriskuan ikusten duzu zuk ere Maialen, ala eskorragoa zara? Eskorra naiz, oso zaila da halako figura bat, azkenian epaitzea. Zuk esan duzu moduan, oraindik kasua ez dago artxibatuta, orduan, esperantza bat dauku, Espainian ez, baizik eta Argentinan. Baina berak, hemen ez da gertu, baina bere deklarazioetan esan dau, ez dagoela plan sistematiko bat, ez? Hori da akusazioak esaten zauen,
berdina, errepikatu dau hitzez hitz. Osea, bere papera ari da jokatzen eta bere fitxa ari da mugitzen, ez? Beria da, berak esatia, behar bada, bai, dala, ez dakit zelan esan, baina da, bere errua izan zala, ez? Baina ez hauela plan finko bat, ez? Eta zuk super ondo adierazi dozu, ez? Bere karrera, baina gero bai, demokrazia barruan, ez? Izan zen, Aznarren gobernuan Endesaren presidentea, ez? Eta gero Prisaren barruan sartu zen, orduan, demokrazia honetan dauko frankista bat superlasai, sistemaren parte dalako eta politika eta ekonomiaren parte dalako. Orduan, Carmelo. Bueno, eskorra edo baikorra izan kasu honetan. Bueno, guazen argitzera gauza bat. Martin Villa Madriden dagoen bitartean oso seguru dago, lasai dago zergatik. Estatuak eta oraingo gobernuak ere babesten dutelako zergatik, amnistia legea ontzat ematen dutelako. Baina, esan behar da eta gogoratu behar da, amnistia legea nazioarteko zuzenbidean legez kanpokoa dela. Eta hori nazioarteko erakundek esan diote gobernu espainiarrari, hala eta guztiz eusten diote. Baina legez kanpokoa da, ilegala da amnistia lege hori. Zergatik, egin dituzten astakeria horiek, krimen horiek, gizatasunaren aurkako krimenak ez dutelako preskribatzen. Orduan, nazioarteko zuzenbidea oinarri hartuta edo zein tokitan, Espainiar estatu ustel horretatik kanpo harrapatzen badute Martin Villa, aldute epaituta zigortu. Orduan, hori horrela da. Bigarren kontua, zergaitik babesten du Espainiar gobernuak eta estatuak? Bueno, sistema bera ustelduta dagolako. Gobernu progresista omen den horrek babesten du PSOE eta Podemos barne babesten du amnistia lege bat, ilegala dana, legez kanpo dagoena, hainbeste hitz egiten dute legez, eta gero, sistema judiziala Espainiar estatuan erabat ustelduta dago. Ez dute sekula babestuko Martin Villaren kontrako neurririk, ez dute hartuko, Martin Villa bera babesten dute, baina kontu zibili beharko da Martin Villa nazioarteko legeria aplikatzen bazaio Madridetik kanpo bidaiatxo bat egiten badut, harrapatzen badute, kontu zibili beharko du. Da hori hola da, mundua horrela dagoelako zorionez, ez du Espainiak agintzen munduan. Eta beste kasu batzutan, Puigdemont kasua, adibidez. Gertatu bada, Pinochet atxilotu zuten Londresen, ez da? Martin Villa atxilo dezaketen nazioarteko zuzenbidea aplikatuz edozein tokitan. Ezean ikusiko dugu agian, datozen urteetan beraz. Martin Villak esan zuen beste gauzetako bat gainera izan zen memorial legeen aurka zegoela, ez? Ireki zabal hitz egin zuen, argi eta garbi, esan ez, memorial lege hauek direla nolabait iragana manipulatzeko tresna, ez? Esan ez da, trantsizioa etzela benetakoa izan, diktaduraren jarraipen bat dela, ez? Eta beraz, bera ere badagoela memoria lege horien aurka. Bueno, zer esan dezakegu, ez? Iragana manipulatzen duena bera da, Martin Villa, eta jakina da memoriaren aurka dagoela bera, zeren ezabatu egin zituen gainera ministeriotik proba guztiak. Da gero dino ez dago probarik, klaro, zunke apurtu badituzu, baina frankismoa eta frankistak eta estatu ustelaren alde egindako proba guztiak ezabatu baditu, bera dago memoriaren aurka erabat. Baina dago motibatua, zeberak dauka zer, begira, ez dugu dara kontatu, askoz gehiago da kontatzeko, da memoria egin behar da. Martin Villa hau da modu morbosoan, da ikaragarrian, erailketak futbol partido bat bailitzan epaitzen zituena, esaten zuen, ganamos por 2-1, Osea, poliziak bi militante hiltzen zituenean, adibidez, alako personaia da, sinistroa da, eta bera badauka zer gorde da zer izkutatu. Alderantziz, herritarron nahi duguna da, memoria atera dadila, eta egia atera dadila. Da hori, epaiketetan atera daiteke, baina baita ere, bestela, errelatoak eginda eta historialarien lana bultzatuta. Zorionez historialari zintzoa badira, eta nik uste gauza asko ateratzen ari direla. Espainiar estatua da, oraindik, memorian ez, lurpean gorderik, fasismoaren biktima gehien dauzkana, estatuan bigarrena uste dut, Kanboiaren ondoren. Hor dago, memoria hildakoa biktimak dana lurperatzen dute hauek, edo hori egin nahi dute. Zorionez, badago jentea hori ateratzen eta egia
ateratzen ari dena, eta espero du kasu honetan ere apurka-apurka hori gertatuko dela. Ikusiko dugu zertan gelditzen den guzti hau, eta gaiz aldatuko dugu, ekonomia gaiei helduko diegu, izan ere atzokoan Intermon Oxfam erakundeak kaleratutako txosten batek baita ere zer esan eman du. Emandako datuak ez dira berriak, esango genuke, ezta, izan ere tesi nagusia da pandemiaren ondorioz, aberatzagoak direla, eta pobreak pobreago. Datuak ikusita, 700.000 milioi dolarretik 1,5 bilioi dolar izatera igaro direla munduko aberatzenak diren 10 gizonezkoek, eta 189 geroz eta pobreagoa dela. Nola hartu duzue berri hau? Espero kondoko esan, ematen dago, supuestamente pandemia edo gerrak da zenian, gizartearen ongizatea ikusi behar dela, eta hori egin ordez, ikusten da enpresari eta monopolio handien ongizatea, ez? Ni hemen aipatu nahiko nukez gobernuaren autonomoentzako propuesta atara dagoena, ez? 2023an sartuko dela eta adibidez autonomoak 689 bitartean irabazten badute, 281 euro ordaindu beharko lukete, ez? 2.000 euro, ero 4.000 euro irabazten duten berdina. Orduan, zelan esplikatzen da hau, ez? Osea, gutxien daukotenak berdina ordaindu behar dute, normala, ez? Zergak ere hortxe daude, Carmelo? Bueno, egi esan Oxfamen txosten honekin hau harritu, nik uste inor ez dagoela harrituta horrekin, Maialen ondo esan duen bezala, ze hori gauza jakina da, eta gainera sistema kapitalista global basati honetan, joera hori da, aberatz gutxi batzuk, egundoko dirupilak eta egiten dute, eta irabazten dute munduko populazioan 188 beste eure bakarrik, ez da hori hola da. Baina hori baino zehatzago, gaur bertan ikusi ditu lehenengo datuak, badago txosten bat, urtera ateratzen dutena, FOESA txostena, nik uste begiratu behar zaiola sakon horri. Ze FOESA txosten berria orain atera dute, FOESA eta Caritas, FOESA da instituzio bat oso importante aspalditik halako azterketak egiten dituna, eta hain justu ere pandemiaren inguruan zer gertatu den aztertzen da, laburbiltzen du. Laburbildu ez, txosten luzea da, baina ondorioetan dio bestea hauze, ez da? Estatu Espainiarrean, pobrezia, baina modu konkretuan pobreak, hau da, pobre diren personak 2,5 milioi gehiago direla 2018tik ona. 2,5 milioi pobre gehiago. Hau da, 11 milioira ailegatzen dira pobreak Estatu Espainolean. Hori da eskandalo bat. 45 milioitik 11 milioi pobre. Eta igo da ikusi duzuen bezala, ez da, bazterketa soziala, hau da, bazterketa egoera estremoan dagoen jentea, 8,6 zen 18an, eta gaur egun, 22an, 12,7 datuetan batzutan galdu egiten gara. Horrek esan nahi du, 4 puntu portzentaian igo dala 4 urtetan. Osea, hori ikaragarria da. Gero, gauza bat aztertzen dute, hauek azterketak eta ondorioak ateratzen dituzte, da esaten dute, bereziki larria da gazte jendearen egoera. Eta esaten dute, begira, bi krisi oso larri hartu dituzte, eta horrek esan nahi du, beraien etorkizuna antolatzeko ahalmena jota dagoela. Zergaitik, lehenengo krisia 2008an, egundoko krisi ekonomikoa. Eta orain, orduan 18 urte zituztenak gaur egun 30 dute. Bueno, bigarren krisi sakona. Eta dago une honetan, 650.000 gazte gehiago etorkizunik ez daukatenak. Zeren bigarren krisi horre joditu, eta ez daukate ez etxebizitzarik, ez familia bat egiteko modurik, ez lanik, hori da kristona egundoko, hau da, non kolpatzen duen krisia gainera bereziki, eta ze etorkizun problema planteatzen duen, ez da? Datuak hortxe daude, esan duzue harritzeko modukoak ez direla. Uste duzue kasu honetan ere normaltzat hartzen dugula egoera hau, nola ilegatu gara puntu honetara? Normaltzat baina Holanda, eta Carmelok adirazi duen moduan, gazteok oso arazoak eduki behar ditugu, ontxe eta bebai,
urte etortzen diezen urteetan, ez? Nik galdera bat daukot, ez? Zergaitik ez dute, edo gobernuek ontxe jarri dute testen, COVID testen presioa 2 eurotan, ez? Zergaitik ez die sartzen aldokairuen presioan, nero adibidez emakumentzako tanpoin eta konpresen presioan, albadia sartu eta albadide presio batzuk ezarri, zergatik ez gizarteen ongizatea bermatzeko. Galdera horiekin amaituko dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko Maialen Ferreira eta eskerrik asko Carmelo Landa beste behin gurean izateagatik. Eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan.